berbetan. Munduari buruz Gure persona gara, aurkez lehizetaz, bai. Eta esan dugu, zelan dauen mundue, albiste hitz egingo dugu. Interesgarri dago. Albiste interesgarriak hitz egingo dugu buruz, orain albistea da, Miluze, astera doala datozela gure lehiakidea. Gabon! Alaz eta izoa, Garazita, Libe, Julen eta Zier gaur, gurekin, alaz eta izoa, gabon zen moduz. Gabon, ongi. Veteranuen lekuan, gure neskak 5. saio beurentzat, 425 euro. Zio zertxu? Bai, ez da gaizki. Bai, final paretxu baten 425 euro lortuta. Gogoratuko dugu, alaz, nire zatu ziren? Gu almandoztik, bastanetik, eta, gu lehengusine gara. Nafarrako edaduraz udalerri zabalenetik, kutxoa, aurrekoen sokatino mazta urpegi jarri zen duten. Bueno, ondo, ez da, danak inguruen eta herrian eta pozik egongo dira, ez dauek ikusita telebistan, seguro bai. Bai, nabaritzen duzu hori. Bueno, marketing eta publizitatean, gomailiako zikloa ikasita alazne, esan dugu, ultzamako bentan, zabiltzela. Hori. Ondo, kutxoa, zeue bai lehen hezkuntzako gradua ikasten? Bai. Bigarren maila. Bai. Eta lanien be bai? Eta Miluzere be lanera etorzarete? Bai. Bai. Zein intentziarekin gaur? Finalera, a ber, eskapatu zizkigu pare batzu, baina finalera. Oso ondo, finala gustatzen zaizu ezuei. Bai, hor dago. Bide luzea dago aurretik, baina ongietorri, ia lortzen dugun. Garazi eta Libe zuen pelikularen 3. atala. Pelikulekin gora eta bera ibili baikara. Ondo? Bai. Momentuz, 150 euro bilduta. Ondo. Eta pelikula txarra, Ez. 3 ataletan 150 euro biltzea. Ondo dago. Galdetu da nizun Garazi, barne diseinua ikasten eta bar, Platoni ze iristen diozu? Ondo dau. Zalantza. Baina badago zerbait, Zalantza. Zer ez zaizu, publikoa igual? Publikoa ondo, gero txaloak eta gero zuei. Ondo. Bai, baina zerbait hobetu beharko bazenu? Ez dakit. Lehiakideak? Ez. Ez, Lehiakideak ere ondo, argia ondo. Ondo. Dena dago ondo? Dana ondo. Bueno, fenomeno. Libe, fisioterapia ikasten zu? Bai. Gure gilarrei buruz eta ez dizu galdetuko. Baina zuk bat aukeratzekotan, horrela bereziki tratatzea gustoko duzunen bat edo? Sartorioa. Sartorioa, adibidez. Zuk ondo daukazu, Ilaski? Da zer da hori? Hori, zera dago horre... Bai. Hemen, izterrean dago. Eskabatxok, hori da, delikat, joaten zara eta, bai, bueno... Hori! Bai, sartorioa, bai. Ondo pasat, animo gaur. Opa, bikote. Bueno, lehengusina nafarrak eta lehengusu nafarrak, bestaldien, Julen eta Zier ze moduz? Ondo. Ongi. Julen, ondi zatu zien? Uarte arakiletik. Uarte arakiletik, Zier esan dugu, lehengusuak, Bai. noren ideia izan da, etortzien Miluzera? Zurea. Bai, Fiskat bai. Egon ginen aurreko saioan. Zarete, etorri itzuli egin zarete. Hori da, itzuli. Eta oroitzapen honat esan dugu berriro goaz. Bai, hori da. Zer moduzko ebilerak, aurreko hartan? Motza izan zen, bai, baina bueno. Ia gaur luzeagotxu egiten dugun. Julen, lora zain. Bai. Zer erra. Esango nuke. Bueno, lana, ez da? Lango gorra da bai, baina, ez bueno, lan ederra. Bai, natura. Ondo? Lore bat aukeratzekotan? Sartorioa, imaginatu honek edo. Ez dakit, harrapatu nauzu, baina... Dena maite dituzu. Bai. Iruñean egitezu lan, lora zain, Bai. eta zeibiltza zara, hiri osotik edo lekure Ez, golf zelai batean egiten dut lan. Aiba. Bai. Ondo? Golf zelaia. Bai, zuaztin. Asier, zu mantenimenduko goiz ziklo bat ikasten? Ez, lanean nago lanean. Lanean zauz. Oso ondo. Eta non zauz lanean? Altsasun. Haura interesgarria, tarteka hemen akatxen bat edo gertatuko balitz. Bai. Mantenimenduan badaukagu jardura. Bai, dekorazio bat bai, Asierria mantenimenturako presbe bai. Ze intentzioekin gatoz? Ongi pasa eta, bueno, a ver. Eta zakuera, hori da. Eta ez datoz bakarrik. Ez? Hori da. Nortzuekin etorri zarete ba? Ekarri ditugu, bueno, nire ama eta nire izeba. Alegia, Asierren ama, Julen ama, biak hemen dira, txalo! Orduen, Julen Asier, bai edo bai aurrera egin behar da. Amak hemen egon da, aurrera egin behar da. Ongietarri? Vale, ni esker. Amei eskupeko amateko, esaterako, zakoa irabazita, Erne, jokoan gaur. Hori da. 78.825 eta 25 euro. Eta esan dugu, publikoa ere ondo. Urnietako egape ikastola eta gure lehiakiden amak dena batera. Apazuek! DBH lau eta aurrera gokoak ere bai. Bai!
hasi egingo gara, arrasto-zarrasto puntuak pilatzen hasteko momentua. Alaz neusoa, zeruek estrenatuko diguzu lehenengo taula. Lehenengo arrastoak dio, etzara inoiz egon bertan. Universo. Hilerrien. Espazioan. Ilargian. Adibidez? Eta batzuk oso gertu, bai? Nahiko artifiziala da batzuetan. Eskola. Argia. Bai? Argia. Garazi libe? Metxa. Julen Asier, lehengoari helduta, kontuz? Bai? Paso, denbora gehi. Biraka dabil beti. Saturno. Satelitea. Oso ondo, Hori bai, garazi libe. 80 puntu. bale. Eta bigarren taulabe zeuenetik abiatuko dugu. Bigarren taulako, lehenengo arrastoa. Ez da oso positiboa. Negatiboa. Adibidez. Mundua. Izotza. Minus ikurra. Minus ikurra? Gurasoengandik dator sarritan. Bronka. Oso ondo, Jo, lehenitikoan, 80 puntu. ondo. Libe, gurasuek artez. Bai, ez da? Eugi zaitxui, ondo. Bueno, aukera aprobetxatu da gurasoi mezu atsegin emateko bidaltzeko. Bai, bimusu. Bipa, horra, pasagabe. Julen Asier, zeuenetik abiatu hirugarren taulau. Zela herri eta amek hemen, Hori da. Platoa Bai. bertan. Antzokietan egiten da gehienetan. Barre. Antzerkia. Dantza. Dantza. Bueno, Lehenengo aldi bat da. antzokietan. Ez? Txalo. Hil. Wow. Ez hil antzokietan, aldela. Bai, bat eta bakarra, Ja, baina gehienetan ez dakit. Garazi libe? Negar. Ostirala izaten da horren egun nagusia. Funtzioa. Paso. Paso, garazi libe, Estreñaldia. estrenaldia. Oso ondo, Oso no, Hace estreñaldia, 80 puntu. Garazi libe. Inguruko entzat bat ere utzi gabe. Bale espada. Gaz neusoa, aurre egin marko diegu, ezta? Hombre. Mintzioga. Hartu lekua, elkarranean hori bai, garazi libe, zuek bestaldean. Ja ba, almando zera puntu batzu bidaltze ditugun, denbora. Guazen, Kuadroa. Ispilua, argia. kuadro hori gara. Marrazkia. Artista. Artelana. Ze kuadro? Ondo, usoa. Pizarrak. Meterotoa. Zuaitzak. Bigarrena. Payasoa, malabareak malabarista. egin, zirkoa. Zirkoa. Oioa eta... Aseria. Aseriak Aseria oioa oioa jan. jaten. bai, Oso ondo. bat Eta? falta. Kuadrora vuelta. Van Gogh. Ez. Usoa. Zuaitza loratu. Kolore... Ez zer da hori? Gernikako arbola. Gernikako arbolaren kuadro. Kuadro? Gernika kuadroa. Bai, oso ondo. Gernika kuadro zoragarria Picassoren obra. Ikusi zuia aurrez aurra? Bai. Madrilen? Bai. Reina nik Sofia Reina Sofia, museuen dago. Alanta, Ja, ikaragarria, sartzen zaretona eta horremana eta. Sekulakoa. Ikaragarria, unkitzeko modukue, zeuen imintziokak izan dien moduen. Oh. 60 puntu! Unkitu, ez unkitu. Ze jende asko ere, Bai, azten orain da. argazkia bai. Argazkia atera daiteke. Orain arte onda debekatuta Eta argazkiak flashen atatie, kontuak eta, eta orain ezta? argazkiak ateraldie. Garazi libe, ondo ari gara, Basegi hortan, initzioak, Julen eta Xerbezaldean. Uarte Arakilen markagailua hutsean, ea lemiziko puntuak, demora. Vale. Bai,
Bazen? Edan? Mozkor? Ados? Alkoholemia. Bai. Alkoholemia eman. Zer egin? Positibo eman. Makinan zertan ari da? Alkoholimetroa. Baina zer egin? Ai, Bigarrena? segi. Dardoak. Oso ondo. Masajista. Masajeak ematen ari dena. Zer da bera? Bera? Izena. Fisioterapeuta. Bai, eta? Besteroa. Bai. Bai, pazientea. Zalain. Eta? Putz egin, ez? Bai. Bai. Hori bai. Hartu lekuen. Gogorra. Zer egin? Ez hori ez. Ah. Ze esan diote garaziri, barkatu liberi, masajista deitu diote. Min egin dit, min Hori da fisioterapeuta bati, Barkatu esan dakioken da. gauzarik okerrena. Bai, Eta masajea eman, ez, zuek egiten duzue? Tratatu. Tratatu. Ai, ama. Oso gogorra, benetan. Nik behin esan nion lagun bati, laguna zen, orduan. Eta orain ez. Tu masajista, bukatu da. Eman zidan sartorioan ostiko bat. Makilladorak igual, Baita ere, Pintatu begia. makillatu. Bakoitzari berea. Ondo, ez? Zuei danak asmatuta, 60 puntu. Julen Asier, aurreko aldi hartan imintziokata zer moduz? Bueno. Ez dut oroitzen. Hau, oroitzeko modukoa izango da, zalantzari gabe hartu lekua, alazne uxoa bestaldean. Memoriatik ezabatuta, Julen. Berdin duta, puntutan bi taldeak, beraz. Egin mesede, elkarri, denbora. Ja, hasi. Bai? Hasi? Emizikoa? Bai? Ure, sagardoa. Sagardoa, oso no? Bigarrena. Apa, Asier. Asier? Zalantzak, arazoak, bai? Hartu leku, erdian. Kuadro bat. Zirriborroa, zapela. Bai? Aroa, koro bat. Ez. Aingeru. Pamela. Pamela. Zapela. Nola egiten du? Apeza. Nola egiten du? Asier, ez, Ez dakigu. Bueno, denbora joan da ella. Pamela bat, zapela. Julen, zupak izu zuen egiten duen? Hirugarrena. Venga, hirugarrena. Hirugarrena. Polizia eta atxilotua preso. Presoa, bai? Eta guarda. Presokidea. Ez. Zu preso. Bale, eta bestia? Nor da? Kontu zagoa, Asier. Ikusten diona, vigilantziako. Bizitaria. Hau ez aurrekoan, hartu lekuen. Biza edo. Charlotten pelikulerik ez dut ikusi honek, Bueno, igual badago pelikula bat, Nora ezean izena duena. Eta bai. Charlotte horrela, ai. Bizkara galduta ikusi dugu, txapela eta bai, baina... Txapela, bibotie falta, da Ja. bastoia. Bueno, Hankak zabaldute. baina bestela oso ondo, Imitazioa. Charlie Chaplin. Bueno bat, 20 puntu! Alazun dauzak gogoz, jakiteko zertan. Ondo. Eroglifikoek. Neskak? Zuen lehenengoak dio, denpora. Nire zapore gustukuena da. Uasko, ukabia, marrubia. Oso ondo. Uasko ikusten dituen, kasunetan zenbatu egingo ditugu. 10 u daude, eta akenduta marru. Eta bia, marrubia. Oso ondo. Segulakoa. Zaila zen, Eta asmatu. Ondo. Alaznek ez dut, harritu egin altzaitugu. Nire bai, Bai, abono. Bigarren eroglifikoa, denpora. Errespetuz tratatu. Veteranoa. Arono. Oso ondo, oso ondo. Arranoari arkenduta argonaren zeinua, eranoa. Ederto? Veteranoa. Eta mai honetan, veteranoak nortzu dira. Gu. Errespetu bat beraz. Eta un puntu. Garazilibe. Baina gero nortzutat osatzetik, gu. Ondo. Garazilibe, eroglifiko batzuk, nabarmen aurretik ialde hori. Handitzen dugun. Lehenengoa, denpora. Kirol gogorra da. Iasiko gara. Hija. Ez. So. Bale? Sokatira. Bale.
Eta ka, beti daukagu beti bup, baina berik ez dugu behar, tibai, soka eta tira doa. Osondo? Soka tira. Gorra soka tira, Baita hemen ere, Bigarren hieroglifikoa, denpora. Tresnak gorde ditut. Nor da? Ainhoa, Arantza, Amaia... Begin eragiketa? Arantza, bale. Tza, Bai? bolan... Bai? Bolantza? Ez? Bolantzan? Esan zu. Txabola. Zabolan. Bai. Zaien egin da, ero. Arantxa Urreta Bizkaia idazlea. Dio, Arantxa Urreta Bizkaia maite zaitugu. Arantxa. Txa behar dugu, beste aurreko silabak ez ditugulako behar. Txa bola baten. Txa bolan. Oso ondo? Bolantxa, Non ibili garen, baina oso ondo. 1 puntu! Julen hasi hieroglifiko batzuk. Beldurra momentu honetan edo ez? Ez, belduka ez. Baina, bueno, a ver. Ia, zer gertatzen den? Denpora. Italiarrak dira. Bale, nor da? Goku. Bale, ze behar dugu Gokutik? Gero ze... Go, Gero bai. ze... Bale, eta ze nota? La, go... Gola, go... Ze nota gehiago? Italiarrak? Godo. Italiarrak? Godo. Gondolak. Gondolak, joder. Son Goku. Go- Goku, golak. lehenengo aldea behar dugu Gokurik ez, eta ze nota da hor, do eta la batzuk, Bai. dolak, eta gon daude, gondolak. Amek ikusi dute, amek bazekiten. Bai, bai. Bigarren hieroglifikoa, hau pastuek, denpora. Etxean dauzkat, Geiko... ko baderantzunaren zati. Gehi nola esaten du horrek. Eta hori da... Joder. Gehi... Gehi nola esaten du horrek. Jarraitu, ko, etxean dauzkat, ko, epa. Ba, Cervantes da. Ja. Eta Cervantes de gazteleraz hitz egiten digu, hieroglifikoetan. Maskota. Maskotak. Hori bai, maskotak. Astima, punturik ez dugu banatu hemen. Bueno, baina zazpiki bat ez, gaurkoa da kritika bat. Bale. Bai. Christophe de Pradak argazki bat helarazi baitigu Mauletik, kritika hau ere pixka bat auspotu nahi genuke. Mauleko autobus geltoki batean, geltokiaren berri ematen da 2 hizkuntzetan. Batek dio gag, besteak gara, bata frantsesez, eta bestea okzitanieraz. Eta dio guk, eta dio Christopherrek. Euskaldun ontzat ez alago seinalerik, geltokia adierazten duenik, edo ez ala guretzat autobusik geratzen. Ba, Kristof, besarka da bat, txalo ero bat, eta animo, segi hortan, Eta konpondu, geltokia, jarri. Pentsaten abiltzen leku ederroan, Maule. Bai. Baina gero horrelako ikusita. Urnietan, geratzen da autobusa? Bai? Bai? Abesteko prestau bete? Bai? Batek dio ez. Ba, ere, zer egingo dugu, abestu. 1, 2, 3. Mi luzeko esku. Zazu. Esku honetan dago. Ondo. Ondo. Gerrita izana gainera, ez dakit euskaraz edo baskoieraz abestu ote duten. Orain esaliarekin ere ari Hurrengo da. ezagupetan euk. Bai, ez da? Koreografia bategaz. Duo bat? Bai. Koreografia Bai. bateaz? Bai, zeo zer ingo. Zan dugu, eta gero Vale. bete egin behar. Alaz neuxoa? Oazen. Idaztea izaten da sendatzeko modu bat. Zer da honako soinu hau? Benetan. Basurdea, gizakiaren korroska da, koala edo txerria. Basurdea. Txerria. Julen Asier. Gizakiaren korroska da. Benetan Bazen da. koala bat, Eta argazkitan ikusi da, zema gitagarriak, hori egiten du koala bat, gero. Izartute dagoen 2 orduetan. Baita ere, ze bestela lo egoten da, zurrunkaga. Hogeita lau ordura lo egiten du. Sekulakoa. Alaz neuxoa. Nola du izena La Topadora musika taldearen kantu honek? Emango nizkizuke belarri ertzean, ta gustuko baduzu ezpain bakoitzean. Egitazutxoko bat zure bihotzean, belarri ertzean, ezpain bakoitzean.
Nahi duzun tokian, zuk nahi baduzu, musu, lastan. Muxu. Musu, musu. Non nahi duzu musu. Hori da, bestia, bai. Eta non nahi dau? Leku asko aipatzen ditu oso ondo. abestian zehar entzun bai. Nork jokatu du lehen mailako futbol talde gehiagotan? Joseba Etxeberriak, Xabi Alonsok, Koikilik edo Mikel Labakak. Xabi Alonso. Oso ondo. Ah, Aurrera! Non dago eskultura hau? Edimburgon, Vienan, Kopenhagen, Estokolmon. total. Estocolmon. Ez! Kopenhagen. Ondo! Oso ondo. Aurrez aurre ikusi da? Joan gaitezke. Ah, begira, zakua irabazi da, Juan. Claro. Ez dago merke gainera ura, beraz. Oki-moki musika taldea entzun dugu. Nongoa da taldea? Deba, Zarautz, Itziar, Getaia. Itziar. Deba. Getaria. Ondo. Hi batzuk? Idaztea izaten da senatzeko modu bat, Egia izeneko Castillo Suarezen poematik ateratako esaldia hemen. Askatzeko aukera daukazu, Julen Asier? Segiatuko zarete? Probatu nahi? Ez? Ez. Zein urtetan emititu zuen Euskal Telebistak lehen albiste emankizuna? 72an, 78an, 82an edo 80an? 78. 82an. Aupa. Te? Zekite horrek zerbait argitu ote duen? Garazili be? Jarraituko. Oazen bada. Zein da txakurrek gutxien garatuta duten zentzumena? Dastamena, entzumena, ikusmena, ukimena. Oze polita hau, argazkikoa. Ikusmena. Dastamena. Oso ondo. Hene? Interesgarria, ene hori. Komodina jokoan? Ez? Zelandareren familiakoak dira marrubiak. Arrosa, Krabelina, Margarita, Menda. Ahí ba. Menda. Arrosa. Ze derra. Zine romantikoagoa dena, ez da? Zederra. Marrubia eta larrosak eta... Eder bat agertu da bitu hortik. Eta poesia, bikote! Saiatzeak ez du zigorrik, Ja, baina. Ez, Aurrera? Nola esaten da usteldu, erronkarin fustatu, purrustatu, zurrustatu edo tustatu? Zurrustatu. Fustatu. Purrustatu. Ai, Tustatu da ba. o bat Eta- agertuko da. Aurreko erronda guztiak tustatu da. Asmatu egin behar duzu hau, Nongo ondartza da famatua ezker olatuaren gatik. Mundaka, ondarroa, lekeitio edo mutriku. Bai? Mutriku. Mundaka. Mundakako olatua. Ondo surfa egiteko. Saiatuko gara. Ez da? Poema baten mingarria dena eder bihurtzen da. Ai, no. Batez. Enea bazegoen, Bai, poema batek Ai. eder bihurtzen du. poemak bihurtzen du eder, bai ene hori egondalako. Pena? Oh, bueno, bigarren, eskua daukagu eta beste komodin pare bat banatzeko bebai lortzen dituzuen. Garazili behau zuena, Lazkao txikiren gogoeta bat izango da. Ez da inorreturriko eta eseri zaitez. Zein gehizaroren kantonen izenburua. EDHZD, EDDIE, EDZDDH, EZDH.
EZDH. EDHZD. Ea ez-ezatako kamisetarekin. EDZDDH. Ez dakit zenbat denbora daramadan hemen. Ez dakit zenbat denbora daramadan daramadan hemen. hemen laburdura, osan da? Ja. O. Garazilibe, zein hamarkadatan jaio zen ordenagailuaren sagua? 60ko hamarkadan, 70, 80, 80. 70. Errebotea, Laurogei. beste errebote bat. 80. 60koan. Dute, ese. Zaguaren ese. Garazilibe, nola esaten da horitu aramaion? Ilundu, larutu, argitu, zarutu. Larutu. Osondo. I. Zen neurri du zure oinak sorbaldatik sorbaldara, belaunetik orkatilera, belarritik belarrira, ukalondotik eskumuturrera. Ukalondotik eskumuturrera. Fisioak. asmatu. Oso ondo. Baina, formula hauek funtzionatzen dute? Ez. Ez. Mitoa. Gero Ez. hau eta bestea. Nik hemen asko dakote. Bai. Ankie, zuk zehan kadako zu? Nik 56, Ez da horren beste? Abez? Horren, hain handiz izateko ez? Hauxe da, daukadan nahi jazki sentitzen Ondo, dut. de oso ondo. Norrentzun dugu? Deine, zarazo zaia, intzauna nue, eider. Eider. Errebatea. Deñi. Oso ondo. A. Askatzeko aukera. Julen Asier Lazkao txikiren gogoeta bat da. Saiatuko zarete edo ez da ikusten? Ez. Garazilibe. Nola deitzen diote Eskozian gona honi? Wild, skirt, kilt, dress. Kilt. Oso ondo. Kilt. B. B. Oso ona, Saiatuko zarie? Edo beste galdera txuet? Hortxe dago, Ba, beste galdera bat? Txin. Bueno. Ze hamarkadatan sortu zen butano bonbona? 40ko hamarkadan 50, 60, 50. Oso ondo. Zuma bombona jandakoak alatzen eta Orain uxoa, bai, libe. Venga, bota. Bi botila utz, baino baso bat betea nahiago. Oso ondo. Modina, oso ondo. Eta puntu asko batez ere, Botila ondo. puntuz betea. Julen eta Xier elkarri berriketan. Estrategia pixka bat antolatzen edo. Bai. Saiatzen. Saiatu ba. Hilabeteak eta eguraldia. Esaldi honetan. Nola deitzen zaio gaitaren zati honi? Sub, fol, tal, kol. Fol. Oso ondo. Ondo, Julen. Estrategia hona aukeratuta. Ene, Asmatzea. Zein da, barkatu? Zein da argazkiko umea? Mikel Pérez, Egoi Txurruka, Iban Gartzia, Julen Telleria. Julen Telleria. Emozioa gatera zaizkin. eske, Bai, barkatu. antza, iguala. Oso polita, Iguala. Ondo. Julen Asier. Musika honekin pentsatzen nabil, Julen Telleria oso guapu dela. Ara? Hori pentsatzen egon nahi. Begira. Bai. Vale. Umetatik. Egia da. Bai? Ze pelikulatako soinu banda da? Braveheart, Azken Aire Maisua, Avatar, Amildegia. Braveheart. Avatar. Oso ondo. Ondo. Jotxaloak, lasai, bai, ez geratu horrela. Ez. Gorputzak eskatzen badizu, jotxalo. Altxa! Egin nahi zuiena. Julen Asier. Nola esaten da lokatza, zornotzan? Sastaia, kakaia, zaplaia, barraia. Zorrontzan. Barraia.
Rebotea. Bai? Arrazne Uxoa? Kakaia. Rebotea. Zaplaya. Sastaia. Ba erre batzuk bai eta hurrengo galdera. Eta entzun. Galiziako ze artistarekin egin du milaka lore kantua Sunek. Tanxugeiras, Antia Muiño, Mercedes Peón, Bayuka. Tanxugeiras. Bayuka. Antia Muiño. Do? I batzuk? Atxotitza. Hementxe ezkutatu daukaguna. Garrazi Libe. Bai? Aurora ingo dugu. Ai, Libe, hortxe zeuden ba? Ze ona. Hauetako ze musika taldetan abesten zuen Sara Zozaiak. Ariman, Erabe, Edabe, Bazterrak. Arima. Nerabe. Ona, Oso. Ona. Zea, hotxa. Askatzeko aukera. Herendik ez. Erromatarrentzat non amaitzen zen mundua? Grezian, Erroman, Fisterran edo Egipton? Fisterran. Finisterre eta hori. Hilabeteak, eguraldia. Dena Saiatuko lotuta, zarete? bai? Bueno, saiatuko gara. Goazen ba. Uztailan, lainoa noraino, elurra, gero, araño. Kontuz, Ondo zailtzie. Gero hilabeteak eta... Begira, argigarri hau. Hauetatik zein da partikula bat. Zuarka, fuarka, kuarka, luarka. Partikula txiki bat. Kuarka. Oso ondo. I orain? Zeren o, ote da. Otsailean, lainoa noraino, elurra, gero, araño. Zuzena da, amek diote, bai. Bai. Oso ondo, komodina! Marka balioak nola ditugu zein da zuzenaren aurretik 280 puntu almanda zen komodinik, ez? 700 eta komodina. Sortu garete Gasteizen, 280 eta komodina uartearakien. Puntuetan aldetxuek, baina komodina belagungarra izan daiteke, ia nola? Egiten duzuen jolas, Alasne, Uxoa, lehenengo errondan, 7 Oscar baino gehiago dituzte. Hori da jakin nahi duguna. Titanic, Gravity, Ben-Hur, La La Land, Amadeus, Azken Enperadorea, Izeak eraman zuena, Forrest Gump, Gigi, West Side Story, gaixo ingelesa. A ver. Titanic. 14 izendapen, 11 jaso. Guau. La La Land. Izendapenak 14, baina jaso 6 jaso zituen pelikulak. Julen Asier. Forrest Gump. Honek ere 6 jaso zituen ba, 13 izendapenetik. Alasne Uxoa. Azken Enperadorea. Bederatzi izendapen, bederatzi sari. Galdera egin behar dizuet, 20 puntu bakarrik, baina planto egiteko aukera daukazuen. Edo jarraitu. Planto. Bai, Planto. 20 20 puntu zuentzat. Eta Gravity zen, leguzkan pozegoen bestea. Pixkanaka planto dagoenarekin. Bigarren erronda. Garrazi Libe. Europako irlak dira. Sante, Santorini, Iriomote, Capri, Sky, Menorca, Elba, Praslin, Kreta, Positano, Gozo. Menorca.
Iparraldean, Balear uhartetan. Bai? Kreta. Egeo itsasoan. Santorini. Zondo. Ederto, Garazi Libe. Eskai. Eskoziako uhartea, bai. Julen eta Asier. Europako irla bat. Capri. Italiako uhartea. Laster nuen. Bai? Benetan. Araz neusoa. Positano. Hau herria da. Ez da irla. Garazi Libe. Gozo. Gozo. Maltan. Bi, ez dira zuzenak, bi. Badira. Erantzun zuzenak. Bai? Irla bat. Elba. Osondo? Italia mendebaldean eta... Komodina. Komodina. Esku-eskura. Osondo! Zante! Ema berroita mar puntu. Jaten emoten gabiltz gozerik ez dakonari. Oraindik ez erabaki barik. Julen Asier, eutxi komodina ere badaukazue, Hori da. 3. errondan. Titanic filmeko pertsonaiak dira. Thomas Andrews, Alfred Pennyworth, Jack Dawson, Ross DeWitt, Smith Kapitaina, Anna DeWitt, Fabrizio de Rossi, Maximus Decimus, Caledon Hockley, Benjamin Guggenheim, Ruth DeWitt. Rose de nit. Rose. Gure Rose, Kate Winslet. Jack Dawson. Gure Jack, Jack. Leonardo DiCaprio. Garazi Libe. Benjamin Guggenheim. Enpresari ezagun bat. Ja, Titaniken hiltzena. Julen Asier, utxik ez egin. Smith Kapitaina. Itxasuntziko kapitaina. Azkena ateratzen, klaro. Zer lanak, Alaz neusoa. Anna DeWitt. Asmatua dau. Garazi eta Libe. Alfred Pennyworth. Batmanen mayordomoa. Batman. Julen eta Asier. Komodin bat daukazu, baina asmatu beharko zen ituzkete gehiago. Bai. Komodin erabili eta aukerak kendu, edo komodinak azkenerak utzi. Utzi beharko dugu. Berdin-berdina da, zegoen alako guztia. Esan zuen. Bai? Bota? Caledon Oakley. Antagonista, protagonistaren ezkon gaia. Beste bat. Komodin erabiliko duzu edo erantzun? Erantzun egingo dugu. Maximus Decimus. Gladiator, filmekoa da. Ba, markagailuak onela beratu dira, 310 puntu. Almando zen, Portugal eta Gasteiz, 850, 220 Uarte Arakilen. Pena, Julen Asier. Bai. Pena, bai. Ez dugu aztuko izena, Maximus Decimus. Ez dut aztuko. Etxera bidali zintuzten gladiadorea. Hori da. Bueno, baina itzuli zarete, urte mordo bat pasata gero miluzera. Hori da. Gustora. Bai. Ez da. Oinko goz geratu die. Julen eta Asier Bai, gogotxe. eta gu ere bai, zuekin jolasten garraitzeko goz, benetan oso giro polita ekarri duzuelako. Benetan. Uarte Arakindik. Bai, benetan. Ezakit, lehengusuak gehiago ere izango zarete,
Bai, noski. Bai. Erreleboa datorrela, ez da? Zaiz ikusten dute, baina... Bai? Esango diogu. Zuk aipatu, Hori da. osan, gu joan bagara, zuek ere tarete ditxau, animau. eta ekarri itzatela euren amak ere, hemen izan dira eta, eskerrik asko zuei etortzegatik. Musuek laurontzat! Aupa, familia, mi esker! Aupa, gure gazier, eskerrik asko! Azte gladiadoreak hemen, Alazne usoa, Emozio pixket mateko. propio, ez da esan, apropos egin dugu. Bai. Garrazita libe lasai ziren, gaur ere 5.000 puntu edo irabazi dituzue, bai? Orain markagailuak utxean, Hori bai, privilegioa, erantzuten lehenbizikoak. Almando zarrak izango dira. Goazen ba, hartu lekua, soka dira lagoaz. Denbora. Nola esaten da ongi etorri italieraz? Bienvenuti. Benvenuto, bai, ondo. Nork idatzi zituen mendian gora aritza kantuaren hitzak? Paso. Xabier Amurizak, Donostiako akuariumak zenbat gradutan ikustea albidetzen duen tunel gardena du. Zenbat gradu? Paso. 360. Zein da, zeta izkia duen astegun bakarra? Asteazkena. Ondo. Ze trabankulu birakari erabiltzen da gaztainak erretzeko? Padera. Padera da molina, ondo bai. Ze herrialdetan sortu zen Rubik kuboa? Errusian. Hungarian. Ze hilabetetan janoi da San Blas opila? Otsailean. Zen. Ze animaliak erabakitzen du noiz hasten den udaberria Estatu Batuetan eta Kanadan? Behiak. Marmotak. Zenbat kolore daude Trivial jokoan? 6. 6. Nola du izena Hondarribiko traineruak? Onjarbi. Ama Guadalupekoa. Zein da munduko sumendirik handiena? Paso. Mauna Loa. Zein da Australiako hiriburua? Canberra. Canberra, zuzen. Nola du izena Bilbon dagoen arte dramatiko eta dantza goi eskolak? Paso. Dantzerti. Bukatu esaera zarra, ez gehiegi hitz egin, nahi ezpada huts Egin. egin. 2002ko martxoan jaio bazara, zenbat urte beteko dituzu? Martxoan? 22. 22. Zenbat kolore ditu Armeniako banderak? 3. Ondo. Jarraitu Anje Dualderen kanta. Zer debru bada pasatzen zait. Paso. Gogoaren baitan. Zenbat ordu eremu daude Portugalen? 2. 2. Zein koloretakoa da Doraemonen ate magikoa? Urdine. Arroxa. Nork esan zuen dolu gabe hilko zela? Xabier Lete. Matalazek. Zenbat hilabetek dute A beraien izenean? Urtarri, otxain, martxoa, apiri, maiatze, kain, uztail. 12. Zuzen? Ze animaliagatik esaten da gizakiaren lagunik onena dela? Txakurra. Zen? Zeri esaten zaio 8. artea? Ez dakit. Argazkilaritzari, zenbat kromosoma ditu gizakiak? 22. 56. Urriko zein egunetan da Olagarroaren nazioarteko eguna? 14. Urriak 8. Ze herrialdetan dago Vesubio mendia, Italian. Arazne Uxoa, harintzen da, momentu bat iristen da, harin, doala gure soka eta harrapatu gaitu. Zer modu, zeneskak? Bueno, ongi. Ondo, behintzet hemen. Urrengo saigarrena izango da. Benvenuti esan duzu, orain. Arrivederci. Arrivederci. Urrengo arte. Apa, bikote. Gero arte. Garazita libe! Hemen gara berriz! Ondo? Ondo. Xume, apal, garazi bereziki, erantzuna gozo baju botata, baina zuzen. Ondo? Garrantzitsu. Orain esan duk. Bai. Zer gaude, tentsioak pixka bat gain hartuta ja? Bai. Vale. Ba, zu lasaitzeko, garazi, jakin, gaur jokoan ditugula, 78.800.800 eta 25 euro. Guau, zer da hau? Horrek eragiten du urduritasun, ona. Ona? Gure publikoa! Agape ikastola! Aupa! Bueno, eta Julen eta Xerren amak! Bai! Guartearekin! Etxeko deialdia, atera aplikazioa, gurekin bat egiteko momentu bada. Finala batera egingo dugu, etxeko azkarrenak saria izango du, badakizu asteko azkarrenak ere saria izaten duela, Garaztein libe kasunetan zuzentasunak izaten du. Sari hemen, 11koa ondo kokatu eta urrezko galderaren erantzun zuzenak jaso, eta entzun duzue, ia 79.000 euro eskuratzeko aukera gaurko finalean. Bazarete, bideietzen zuia? Bai. Bai, beste herrialde batzuk ikustien zale eta bai. Bai.
ze bandera duten eta ikusteko zale? Ai, ondo ari ginen ba, Garazi Libe, sorte hon. Banderan, adi, kolore gorria duten Europako herrialdeak dira. Denbora. Lituania, bai edo ez? Estonia. Kroazia. Turkia. Bulgaria. Azerbaiyán. Montenegro. Chipre. Bosnia eta Herzegovina. Vatikano hiria. Danimarka. Egiaztatu egingo dugu. Eta 5 akats daude. Aldaketak egin eta egiaztatzeko denbora badago. Europako herrialdeekin kabiz jolasean banderan kolore gorria dutenak. Zeintzuk diren jakin nahi dugu. 5 akats. Akats. Asko beto dugu, hasieratik. Den segundoak. Garaz dita Libe, 11kakoa kokatu eta gero urrezko galdera. 11 hauetako 2 herrialdek banderan ilargia dute. Denbora. Ilargia dute banderan. Zeintzuk? Zemuz? Bueno, eginda. Eginda. Gorriak ikusita. Bai, gorriak eta pi. Eta gorriak gu. Lituania. Gorria dauka. Baiezko eremuan kokatu dugu. 3 koloretako bandera, horia, berdea eta gorria. Danimarka. Banderan gorria. Jarri dugu. Ondo gorria du eta Eskandinaviar gurutze zuria, gainean. Turkia. Gorria jarri diogu. Aurrekoaren tankeran, ondo gorriaren gainean elementu zuria ditu. Azerbaiyán. Gorrien klubekoa. Urdina, berdea, gorria. Vatikano hiria. Gorririk ez. Kolore zuri eta horikoa da hau. Estonia. Gorririk ez. Urdin, beltz, zuri kolorekoa. Bosnia eta Herzegovinako banderan ez dago gorririk. Zuzena da? Bandera ezoikoa, ondo urdina du, iruki horia eta izar zuriak. Chipre. Gorria jarri diegu. Zuzena da? Zipreko erabat zuria da, eta hortik aurrera beste guztiek dute gorritik. Kroazia, gorri, zuri, urdina, Bulgaria, zuria, berdea eta gorria, eta Montenegro, ondo erabat gorriko mapa. Garaz eta Libe, €175. Badakizu trukaketa egiteko aukera daukagula, urrezko galderan. Zuzena bada erantzun bikoitza, €1000 gaur, Garaz Libe zuentzat. 11 hauetako 2 herrialdek banderan ilargia dute. Libe, Turkia. Eskuarin joan da Turkiara. Impultxo bat.
Badakigu, banderen ilargia duen edo ez? Bioskada hori zuzena da? Ilargia eta izarra, ikus daitezkelako bertan, nabarmen, bai. Pausutxu ere mondugu? Ba, bigarrena falta da, 1.000 euro irabazteko. Garazte hilibe, 1.000 euro, burrezko galderak, osondo dau. Hirugarren saioa zuentzat. Momentuz ondo 50, gehiun da 75, hirugarren da 25. Osondo? Gaurkoak, gehitzeko aukera, Azerbaijanekin. Zerbaitik aukeratu duzu da Azerbaijan? Ez dakigu. Beste impultxo bat. Biozkada bat. Azerbaijango banderan ilargia egongo balitz, urrezko galderaren erantzun zuzena izango genuke, eta 1.000 euro irabaztiko lituzkete Garaztik eta Libek. Azerbaijan, zuzena da... Urrezko galdera zuzena erantzun da, Garaztik eta Libe! 1.000 euroren jabe, 1.000 euro gehiago alegia. Segi hortan bikote, bejon daizuela! Zuek izarrak ilargiak danok!